Arratsalde on danoi eta ongi etorri Astrapala podcasteko 11. saiora. Gaurkoan Xabi Ballina gazte arrasatearra dauko gurekin eta beste kontu batzuen artean oraindela gutxi kaleratutako Ilunabarrean esan kortuan inguruan ibiliko gare berbetan. Ongi etorri Xabi. Eskerrik asko. Eta hasteko aurkeztu pixkat zure burua. Xabi naz, arrasatekoa. Urte batzuk sexiliota egon nintzen Donostialdean eta munduko txoko ezberdinetan, eta 2014 inguruan buelta nintzen arrasatera, eta hemen hau, ibilbide berriekin eta zuekin. Eskerrik asko gonbidapenagatik bai. Zuri. Oin programan bete errepikatzen dagoen bi galdera zuretako, Xabi. Zein da maite dozun soinua eta zein gorrotu dozun zarata bat? Barik eta hau indot, etxean pentsatzen. Eta soinu asko da zatxeginak, baina ariketa saiatu nazitzen nik provokatzen duten soinu bat, gustoko dutena. Eta izan da, lenteja paketia beteta erosten dozunean, hartzen dozula eta kros, sanatoria eta hartzen da benean, bai. Hori, aukeratu dute, bai. Provokatzen duten gauza bat alako bereztu duten bakoitzean. Eta gutxien guztetan jaten zara eta trafikua. De hecho, hemen gaz terrazatxo honetan eta, ez? Laguntzen duzko. Bai. Aurkezpenean aipatu moruen ikusentzunezkoen munduan murgilduta zabitz, azken aldixan, horrez gain, egun zure jardun profesionala sare sozialen inguruan mobiluten da. Kontau pixkat, zerk beteten da Xabin eguneroko agenda? Azken lau urtiak ikasketa, ikusentzunezko ikasketetan murgildunaz, eta egun erdia, gehiengo bat ikasketak betetzen dago, eta horretara dedikauta nabil. Eta beste erdia, beti lanari, soldata bat lortzeai dedikatze dutzet, eta kasu honetan hau Sorlan Komunikazio Agentzian, sare sozialak kudeatzen, egonaz Duragoko azokan egon nintzen abendura arte, eta hori nabil, enpresa elkarte ezberdinetako sare sozialak kudeatzen, bai. Interesgarria eta, bada erronka politxa gainera hasi berri nagoen bilbide honetan, bai. Ikusentzunezko munduaz gai baina, beste arlo desberdin batzutan mobilu izen zaren, esaterako ikasketa honek buruta horretik psikologia ikasi zen, okerez bagaiz bintzet, eta itxuraz lotura hondirik ez daukien arloak diela esan lehike. Beraz, izango zeukidala zure bokazioa. Ero badago jorratu izan dozun arlo desberdinen artean loturarik, printzipioz kanpotik ikusten ez dana, ero? Bai, nire bokazioa zalantzari komunikazioa izan da txikitatik, aitan kamara hartzen dagoenetik eta irudiaren garrantzi hori. Eta egisa da, momentu baten, justo batxiergo bigarren mailan aukeraketa bat inizanean, arrazoi ezberdinak tarteko, erabaki nagoen komunikazioan alorralde batera utzi, eta ikuspegi sozial horretan sartzia, eta kasu honetan psikologiatik sartu nintzen. Eta nik uste azkenean, bi ikuspegiak nire esentzia, ni definitzen nahuela alde batetik komunikazioa eta horrelanketa, baina baita alde soziala eta horretan ibiltzen nazela. Eta nik uste komunikazioak asko, garrantzi asko, txertatzen diela biak, komunikazioak asko irabazten dagoelako psikologiaren ikuspegitik, eta azkenean komunikazioa harreman humano bat dalako, ez? Eta nik uste uztargarria diela eta gustora nahuela uztargarritasun horretan, ez? Ondo mugitzen nazela, nik uste. Eta gai nagusira itzulitza apur bat, oraindela gutxi kaleratu dozuen korto baten zuzendari zare, hain zuzen be Ilunabarrean esan kortuana. Kortoa hau ikusentzunezko graduko proiektu moruen sortu dozue, zelakoa izan da sormen esperientzia eta prozesua? Bai, hori da, sortzen da unibertsitateko proiektu bat moduen, eta politxa izen da, baina gogorra be, bai. Gidoia idazten konfinamendua baino lehenago hasi banintzen be, bukatu konfinamenduan zihar bukatu nagoen, eta momentu batean blokeo, ez? Nik uste etxianen zerrauta egotiak, eta askotan
sormena etortzen da, ibiltzen, bueno, bakoitzak etorte jako nian, baina ni kirola egin, ero, ibiltzen joatia, ero lan, asko laguntzen duzta, eta pixka blokeo hori haukin hauen. Eta hori, konfinamenduan bukatu gidoia, eta aurreprodukzioa konfinamenduan bertan izen zen. Eta zaila izen zen, seiko talde bat izan gare, proiektu aurrera eraman duguenak, eta, lokalizazioak bilatuta guzti hori Google Maps bitartez itzen ginen. Eta, Google Maps leku da entara besta ez da heltzen, eta oso zaila zen. Ze gainera Iruñakoa, taldeko bi Iruñakoak die, eta, ni askotan joaten hasi dinara, bai? Baina, oso zaila zen irudikatzia, gauza batzu bertan. Eta dana, aktoriak deitu, aktoriak ez dakitzu ze datetan grauko duzun besta, ez? Eta, bai izan da pixkat gogorra zentzu horretan. Gero irailean grabo ginen azkenian, horbe, neurriak, ez? Covid neurriak, eta, gure kortua 2002 urtean kokatuta dau, eta, jendeak maskariak inzoien kaletik. Eta, ibili ginen denbora osuen, hori saiatzen, jendea zurteteko, eta guzti hori. Eta postprodukzioa montaje eta guzti horrek, luze fanda, azkematian, Covid egoerak, erabat baldintzatu dozkulako gure lana. Baina, emaitza urten da, nahiko posigaz, eta, ondo fanda. Esan moruen hori, lan hau unibertsitateko proiektu moruan abiaraz izan ero, karrerak enfoke praktiko eukitxeo da, teorizaz aparte, lako lanak itxeko aukeria mutiak ero, etorkezun profesional begira atiak zabaltzeko aukera muten dagoela esan lehike? Zalantza barik. Nik da, ikusentzen eskolak unibertsitate asko daukie, baina Mondragon Unibertsitateak basaukon praktikotasun horren garrantzia, eta hori balioan jartzekoa da. Mondragon Unibertsitateak ematotzu material pilo bat, eta ematotzu olako erronkak, igual beste leku batzutan ematen ez dutzuen erronka honek, planteatzea interesantea da. Nik egia da, korto hau inarte ez nauen planteauko, naizta, amets hori ero fantasia hori hauki zerbait sortzeko, fikzioa eta sortzeko, ez nauen planteauko holan oin bertan jartzia zerbait sortzera, eta honek behartu dozku horretara, eta hainbaten ahaldundu dozku praktika horretan. Gero, klaro, lan mundura salto itxerakoan azkenean baukotzu proiektu bat, baukotzu impronta bat, eta ez dakit, oso baliagarria da. Gainera guzti euskaratik sortzia, eta, niretako altxor politxa izan da. Eta, ez da uso gara nahi patzia, kortuakin lehiaketako fikzio onenaren sarixa, eskuratu dozuela, sekastiko zorionak. Eta bestetik, zenbat dauko korto honek fikziotik, eta zenbat dauko realitatetik, edo? Fikzioa da. Urko bakarrik existitzen da korto honetan, ezagutzen dugun bezala urko. Eta gero esango nahuen, errealitate bat baino, errealitate asko da zela fikzio horretan, danak batzen dienak urkoren figuran eta fikzio honetan. Zer realitate da zen bertan, dau homofobiarena, dau militantzia ereduena, dau euskal gatazka ero, bizi izan dugun egoera politiko eta bizitzen gabiltzen egoera politiko hori, baina 2002an kokatuta, ilegalizazio kontestu baten, eta kokatzen dau klandestinitate ezberdinen parametro horretan, eta horrekin batiburrio bat egin dugu, Iruñan kokatzen dana, eta bai. Eta, zuzendari izen zaren enean, eta aipatu dozu gidoian ibilizitzela konfinamentuan zier, zelan horrekatzen da gidoi baten parte dien pertsonen izaera reala eta fikziozkoa? Hau da, bi ikuspuntu edo joera horrein arteko balantza estrategia bat ero izen lehike barrenak usteko, aldarrikapenak itxeko, aipatu dozu homofobian kontra, bestean... Bai, egia da, proiektu hau sortzen da nire behar batetik, dala homosexualitatearen inguruko bizipen bat islatzetik. Ez da autobiografikoa para nada, ez da nire bizitza ez da islatuta, baina lehen aipatu duten bezala, errealitate askoa zen enean, bai dago, baitxa dauneria eta beste hainbat marikena, seguramente. Eta bada, barrenak usteko modu bat, bada aldarrikapen bat itxeko, bada aukera eta tresna politxa. Eta, kortuan bertan protagonistetako bat da urko, eta bizitza pribatu eta publikoan arteko bereizketa bat edo islatzen dago, ez?
posible da publiko-pribatu dikotomia hori parekatzia fikzio errealitate dikotomiakin? Bai, azkenean, eta zuekin lehina ez hausnartzen gaixan inguruan, badau antzespen bat, ez? Marika ez aitortu horretan, badau antzespen bat, suizatearen antzespen bat, fikzioa izango zana, eta beste bat, errealitatea pribatutasuna horretan bizi dana, ez? Hausnarketa politxapetzeta jat, eta bai, nik uste badagoela zer sakondu horretan bai. Era batera edo bestera, korto bat inalizateko, zer konta duki bidala esango duki ez. Eta pixka zure ibilbidea begiratuta, eta ontxe be komentau dugu, pilpila da zentzen bai gai jorratu izan duzula, homofobia, militantziara edo ezberdinak eta abar. Zenbateraino da sorkuntza zuretzat arte forma bat? Eta zenbateraino, igual, geisha oinartei bat dagoen aldarrikapenak itxeko baliabide batero? Bai, hombre, a ber, azkenean artea, ez? Mundua ulertzeko mekanismo, tresna bat da, eta hor, ezinbestian aldarrikapena bezartu behar dela uste dut. Nik egia da, eta lehen aipatzen gauen, psikologia, egoera, ikuspegi soziala eta guzti hau txertatuta nik bai ikusten dut espresatzeko modua badala aldarrikapenetik. Eta zentzu horretan sortu duten hau bada aldarrikapena, aldarrikapen bat, eta hori bisak oso ustargarriak ikusten dut, baina nik nire izaeran badukot aldarrikapenaren, nik uste beti txertatukotela aldarrikapenen bat. Eta gauza batek ez da gentzen bestia. Hori da. Eta guaz gare espertuak olako gaixetan, eta gure korto bat behintzet film labur bat da, gure ulertu duguna gaitxik behintzet, baina hori holan izen da, ulertu leike, korto batek film batek daukon elementu eta faktore berdinak eukibidauela, baina dana modu konprimiru edo motzau baten edo. Badau teknika edo formula konkreturik hau aurrera eruteko, eta behin gaixa atarata ikusten zare pelikula baten parte izeten, izen dan papela izan. Bai. Bueno, labur bat ero fikzio bat sortzeko oinarrizko ez dakit araua ero esan geinke da historia bat sortzea eta izango zen nolabait historia baten aurkezpen bat egotia, gatazka bat egotia eta gatazka horren konponbidea aurkeztia, ez? Hori izango zen sortzerako orduan norbaitek auki beharko zauen arau garrantzitsuena. Hortik aurrera, pelikuletan pentsetan hastia saia itxejat. Saia ikustoten bezala nire etorkizun laborala honetan kokatzea. Nik uste jarraituko dela, ero gutxienez lehen esan bezala aldundu duzta, ariketa honek aldundu izan duzte hau praktikan jartzen. Eta pelikuletan hau inbertatzen hauen pentsako. Naiz da, kortua ikusi dagoen jendeak esaten dago pelikula baterako emuten dagoela gaixak, ordan, ez dakit, batek daki. Momentuz ez, baina batek daki. Ikusiko da. Esan moran hori, proiektu honetan lehen behaipatu dugu, zuzendari papelean ibili zarela, eta zuzendari rola, modu batera edo bestera, aginte papel batekin lotu leikela esan leike. Zelan bizi izan dut zuzuk rolau lehenengo pertsonan eta pixkat hausnarketa modura ero taldean gizonetan hausixena izenak lagundu izan dutzula esan leike, zentzorretan rolau eteten? Bueno, lagundu baino, oso konstiente izanaz, nik uste karrera zidotenetik guzti honetan, nire adinaren kontua, eta baita nire, klasian talde ezberdina eta nire talde etxua neskekin osatuta dau. Eta saiatu garena, saiatu garena itzen lan honetan da talde lan bat itzen. Danok izan gara parte, danok hartu dugu erabakiak konsensualik eta handianakin, eta hola nindugu. Rolak banatzerakoan, zuzendari lanak normalian hartzen zauen, gidoia idazten zauenak, batez be, bizio, argiena, gidoiak idatzi zaguna dalako, eta horregatik hartu nagoenik, baina beti egonda zuzendari laguntzaile bat, ekine izan dana,
eta askotan hor izan gare ez, biok elkarlanean zuzentzeko, eta inkluso momentu baten grabaketetan bera zen pantaila begiratzen egoten zana, ez? Gero danok ikusten ginen, eta oniritzia eman, ez, tal, baina eta gero nik uste danon rola izan dela ezinbestekoa, ez? Eta ez dela egia da nik zuzendari perfil hori izan dabe danok auki dugula iritzi bat edo, ezte? Eta hor zauen Sara Alonso soinuan egon zan, Irati eta Julene produkzioan, korto hone gaina produkzio aldetik kriston lana zaukon, aktore pila bat, jaskerak, 2002 ez, eramaten zozkunak, eta lokalizazioak, gauza desiente, eta gero Irene Zaldua kamaran egon dala, ezinbesteko lanak die, nesta zuzendari batero beste egon. Baina egia da, aspektu horrek oso kontutan egon diela taldean, eta nik oso kontutan izan ditut askotan, adinagatik ero gizon izatiagatik aukian lauen eragina. Eta, aipatu dugu ja purtxo bat, baina hori, esan gaike oiko adina baino berandutxo sartu zarela zu karreran, eta taldekideak aipatuta, zelakoa izan da zure harremana eurekin? Ondo, egia da, dano sartzen gare motivazio batekin, karrera honetan, eta horrin dut topo. Batzukin 10 urteko ezberdintasuna dau, orduan bizitzako lehentasunak ezberdinak die, hori holanda. Baina harreman oso nahi dugu, aixialdia ez gozatu dugu, karreratik aparte, ez dakit, lagunak die, klasekideak baino, eta oso gustora, egia esan, klasian 50 gare, baina justo taldetxo hau, ez? Eta igual, batez be, batzen dozkulako bai, batzen gaitxulako, ikuspegi sozial eta politiko hori, ez? Eta hortik, aliantzak sortzen dira, eta hor batu gara denok bai. Bestalde, ikusentzunezko gradua ikasitza, sorbenai loturiko ibilbide baten lehen pausa izen leikela esan leike, baten lan edo etorkizun profesional, ez konbentzional baten aldeko ero apustua, ez? Zentzu horretan, sentiru dozu honezkero bertigorik ero, jakin badakigu zure bikotik idiage, mundu honetan murgiluta dauela, eta imaginau geike honek, bere alde positibo zein negatibak euki aldaura, ez? Batetik igual, zeinbat testu inguru ero goratan, zuen arteko komunikazio igual errestu aldau, baina bestetik, bisok aurkitzen zari konbentzionaltasun esan amildegi horretan, ez? Zelan bizeo zu pixkat hau? Bai, egia da, ikustot, lehen planotik ikusten dute oierren, ez? Bikotian bizitza, eta artista izatearen zailtxasun eroko. Ez gaur egun kasi hori, ez? Keston putada da. Kontua da, justo atzo hitz egiten ginen, nolabait, Nafarroan hasi diela ja artistaren estatutuak sortu nahian, eta hemen EAen atzera bota dauiena, baina hasi diela aurrera pauso horrek ematen, adibidez iparralden, estatu frantsesean badaukielako itinerantzia, artista izateko oinarrizko baldintza batzuk. Eta hori hemen ez dau, eta nik uste horre aurrera pauso zer egina badauela. Nik horri ikustena zen, ni egia da ez dut nire burua hor kokatzen, egia da komunikazioen beste alor baten ero ikuste dutela, batek daki gero nun bukatu aldozun, bizitzak bila buelta ematen dau, baina momentuz igual nik lan ero, lanbide esparru ezberdin baten ikustenaz, konbentzionalagoa izan aldana, baina horrek ez daukentzen, hori gertutik bizitzea eta horren jarraipena izatea. Baina egia da hori, erabat baldintzatzen dutula egunerokoa. Bere momentuan, sormen eta arte munduan dabien beste gonbidatu berezi bat elkarrizketatu ginen, Elena Azkarraga Horizar. Eta oso elkarrizketa interesgarria izan zen, eta beste kontu batzun artean urten zen, sormenera dediketan den pertsona bati ontaz bizileiken galdetzea, batetik frustrantia eta bestetik egoista izetera llega aldala, ez? Besteak beste, arte munduan bakarrik pastan dan zehose izan aldalako. Zeran ikustu zuzuk hau? Ez que totalmente de acuerdo, porque azkenian prekaritatea leku ezberdinetan bizi da,
nik uste egia dela sintoma bat gizarte honek, gizarte politikoak, ez dakizela, ero sistema ekonomiko honek, ze garrantzia emate dutzen arteari, ez? Osea, ekonomikoki produktiboa dan horri, garrantzia asko, eta soldata handixak emate dutza, baina ekonomikoki produktiboa ez dan horri, ez dutza ematen garrantzirik, eta hor dago artea, ez? Gainera askotan hori lehen aipatzen ginen aldarrikapenetik eta kritika sozialetik eta itzen da artea, orduan, claro, hori batzuri interes gutxi, ez? Ikusten dago hor. Orduan, bai, prekaritatea oso irekita dau, ez da artean bakarrik kokatzen eta erabat ados. Helenakin, bai. Eta, ikuspegi orokortxo baten ja, euskal kulturan baitan, literaturak eta musikak esaterako beti eukin izan daue euren lekutsua edo bintzet aitorpen bat. Eta azken aldixan, antzerki gintzabe badabilekoa irabazten, horiz bintzet gure impresioa. Zinema euskeraz baina beti egonda, o bintzet gure ikuspuntotik nahiko pobre, bereziki fikzioa idago kixonez, lan ikusten dozu panoramazuk. Bai, ados, gisa da fikzioa euskaraz ikustaz izala batez be indarrartzen opatxe beste, hasi zanean, sortu zanean, eta hortik aurrera egon diela, holan hainbat produkzio oso interesantiak euskaraz sortutakoak. Bai, nik igual be hor incidentzia igual itxea itzulpen pelikuletan, ez dala postua itzulpen hitza horretan. Eta nik uste hor interesa, horrek ahalbidetuko zagoela beste kontsumo eredu bat, pelikula amerikarrak, espainiarrak, eta berzio, ez sartuko debate horretan berzio originala ero ez, baina nik uste beharrezkoa dela pelikulen itzulpenak itxia. Eta euskaraz ez da postu hori itxen, beti ahots berdinak die, eta nik uste badagoela kriston potentziala Euskal Herrian, horri buelta emateko. Bueno, hor geratzen da. Bai, horretarako askotan dirua behar da, borontate desberdinak, orduan, baina oso interesante itzulpenen, gainera mundi hori pila goztetan jaten eta gisa da ez dela ez errontxe momentuan, baina super interesante guztatu. Bai. Bueno, galdera nahiko tipikoa dator. Haukotzu erreferenterik, Xabi. Eta hori holan bada, erreferentzialtasun hori sormenan faktoriei bakarrik baldintzatzen dago. Ero badago presente eukio idozun beste ezaugarri edo irizpiderik. Holan, bereziki ez daukot, eta sinema mundura ero zentratuta, ez daukot holan erreferente handirik, eta igual, gaur egun emozioen ez duan kokatuta, gehien emozionatu izan duztan, nire Xabi aurro horrekin konektatu dauen zuzendarietako bat Tim Burton da, eta gira da artistikoki, estetikoki eta horrela, ez naz bere gana gerturatzen, eta de nik gero erreproduzitzen duten gauza batzuk ez doiez bere estetika horretara, baina baduko zerbait, nire aurro horrekin konektatzen dagoena, eta hori izan aldala referente bat. Bestela nik uste referente asko eta onak egon aldiela, baina, ez dute, zehatzik ez dago. Eta, poliki bukatzen zateko, etorkizunera begira badaukotzu proiekturik buruan, ero esku artean, esan duzu lan mundua dela, ez ezaguna handi bat, baina, eta egonez padaube, badau zerbait guztauko jatzuna bereziki itxia. Ez daukot argi, esan edot, komunikazioaren ibilbide honetan jarraitukot, hori seguro, eta ez daukot lan bat argi nundi joan, ero ikustotena da, lehen patu bezala, nik ikuspegi soziala mantentzen dutela eta horrekin disfrutatzen dutela, horrekin gauzak sortzen, izan komunikazio korporatibo bat, ero izan sorkuntzaren ikuspegitik, eta hortik jarraituko dutela uste dut, bai, nik uste zer egin handixa dauela, ondion komunikazioa alor sozialera eramateko, gaur egun komunikazio korporatibo hori askotan enpresei lotuta dauelako soilik, eta nik uste alor sozialera, politikora eta eramatia be, politikoa zentzu zabalian, ez alderdi politikoen ikuspegitik.
eta badagoela zer egin, eta bai, hortxe gustora kokatzen azela gustot. Etorkizuna dagoen, ez dakit, baina bueno, gustora gongo nazela nik uste bai. Eta, bueno, hasieran aipatu du ursaltza askotan mobilu izen zarela, badaukotzu zer pendiente geratu jatzuna ikasteko, edo... Ikasteko, ez? Osa, igual, zenbat gauza ikasiko nagoen, bai. Baina, bueno, nik uste bai, osa, duna zen momentu baten, ja, bigarren karrera da, super nekatuta urte eta gero lan eta ikasten egon eta gero, ja, pixka nekia nabaritzen dut, eta baina dutena da lanin, ze askotan gero lan itxen deskubritzen dozu zein dan zu, ez? Gehixen guztako doko dozuna, zerrez, eta hori, lanin eta etorri beharrekoa. Eta seguramente beste zerbait, ez karrera bat ez dut uste, ja nekua dauko bikin, baina holan kurso txikinak eta holako formakuntza puntualak, seguro, ezin dakidin gainera. Bai, etorri txendi. Bai, hori da, bai, así que... Ederto. Eta, ja bukatzeko, beti zabaltzen dugu, bilatu gomendioren bat itxeko tartutxo bat, ez dakik guztako batzuk zehose gomentatzea entzuliei, danetik urten da, izeleik egaixai lotuta, ero liburu bat, abesti bat, edo zer. Bai, de hecho, gaur egun egotean garrantzi, bueno, ero, arrazoietako bat, da karrera bat itxen nagoela, eta goeta 8 urtekin hasi nagoen karrera bat. Orduan ikuste, gomendioa izango zen, pendiente geratu dan hori, itxeko gogua baukotzula, ero, daukon horrek itxeko. Inoiz ez dala berandu, eta gero ez da gehiago betxon, gero ez da berandu izango dalako, eta bai, hartzeko tartia momentua eta bai, alduntzeko, erabaki hori hartzeko eta itxeko, bai. Eta, bueno, esto sin autobombo, baina ez dakit nun baitzen ikusi aldan, kortua, edo... Bai, jo, ondion ez dakit publiko egin da, baina laburbiran sartu da, gure zuin laburra, eta Euskal Herri osotik ibiliko dela badakigu, baina ez dakigu ondion ze lekutan, ez egunak, arrasatera etorriko dela badakigu, aedek eta txakek antolatuta, de hecho, guztu gaztetxera etorriko dela, así que bai, baina ibiliko da hortik, eta gaina gure helburua bada, bai, bueno, pues, lehiaketa, film laburren lehiaketa ezberdinetara aurkeztia, que bueno, esatatzen unibertsitateko proiektua da, eta ez da oso urrun helduko, baina bai, hor adibidez zinegoak ez badaue esto, Bilbon, así que bueno, holako gauzatxoetan egongo da, así que... Bai, zondo fango gara ikustera. Eskerrik asko, Xabi, placer bat izan da, eta horrengora arte entzule. Eskerrik asko.